Ez da lehen aldia arraun denboraldia bere eremutik kanpo hasten dela. Aurten Bartzelonan egingo du Euskadi Basque Country ikurrinarekin eta helburua euskal kultura eta tradizioa sustatzea da. Janire Fragoa lankidea izan da Bartzelonako aurkezpenean. Bartzelonako Euskaletxeak hartu du Euskadi Basque Country banderaren aurkezpena. San Miguel Liga Mediterraneoko uretan estreinatuko da aurten. Txanden zozketaren emaitza onakoa izan da. Castro, San Pedro eta Orio, Kaiku azken bi txapelketen irabazlearekin arituko dira lehen txandan. Bigarrenean, Portugaletek, Hondarribiak, Pedreinak eta Astillerok neurtuko dituzte indarrak. Zumaia, San Juan, Tiran eta Urdaibai izango dira arraun egiten azkenak. Itsaso zabalean jokatuko dute estropada, Bartzelonan aurrenekoz. Arraunlarientzat ez ezaguna da tokia, baina gakoa itsasoaren egoeran baino gehiago txandetan dago. Nik uste garrantzitsuna eta batez ere hasierako estropada honetan txandak direla. Azkenean goian dabilena ondoko bat nahi du, beste indartsu bat nahi du ondoan, eta gaizki dabilena gauza bera. Azkenean berai beldurra daukate, nola geratuko diren txanda zozketa horretan, eta horrek ze eragin izango duen hurrengo jardunaldietan, ez? Barceloneta hondartzako uretan egongo da Euskadi Basque Country banderaren estropada eremua. Denboraldiko aurreneko proba puntuagarriaren irteera eta helmuga Bela hotelaren aurrean izango da. Igandean eguerdiko 12etan jokatuko den estropada izango da Eusko Jaurlaritzak hondartza parean antolatuko duen festaren ekitaldi nagusia. Euskadi zena eta turismoa sustatzeko asmoz, euskal dantzak, musika, herri kirola eta gastronomia emango dituzte ezagutzera asteburu osoan.